Kaixo launok, ongi etorri txorienera, gaur asteartea dugu, eta atzo arroz gorria geneukan. Bai, eta gaur? Beltza. Arroz beltza. Bai, esan du, nik ere arroza nahi duten eta arroz beltzengo. Bakizu pixar daukagula arroz berdea, gainera? Arrozen astean gaudela, bakizu, ez? Ez da? Ez duzen behar perrexilla botatzen zen arroz hori eta... Ez broma, pixar arrozik ez, ja, auki dugu bi, ondo. Bueno, idorreria espaduzu izan nahi, baina, bueno... Kasurik ezin guri. Bueno, kontua da gaur beti bezala, bi erzetakin gatoz, lehenengoa izango dagoako arroz beltz bat, txokoarekin ingo duna, eta patriekin uste postre daukagula, baina enoa gehiagi aurreatzen, hori... Beltza beba da? Bueno, eta txuria. Oitan, arra bat izot. Bueno, banik esan, hemen, kasuela pila bat eta ikusten dira, da gehien bat aurreatzeko gauzak, jarri ditu dana, baina gero, azkenean bukatuko duena da, hemen, danak... Bost, gaina. Zuri. Bai. Geixo daukatu. Hau zeituan kenduko dut. Hau ere zeituan kenduko dut. Hone, pixka gehiago ingo dut, eta horrek ere espentzak gehiagi. Lasai, pixkanaka jungo gara libratzen tokia. Oso, no? Eta salduko izuet, zein izangoan prozedura arroz berezia egiteko. Lehenbizi, arrain salda bat ingo du, arrai atalekin eta barazkiekin. Gero, bi tomate galdarrezatu, zuritu eta ziak kendu, txiki moztu. Hori erregosten jarriko du, kipula eta baratxuriarekin. Txokoa moztu eta hori gorrituko dugu horrelako paiera batean. Horra botako dugu tomate eta kipula erregozia eta jarraian arroza bota eta ondo mugitu ondoren saldarekin eta tintarekin bustiko dugu. Arroza egiten dan bitartean lagungarri moduan ingo digu lako fruta alioli bat. Eta izango da udarea, baratxuri konfitatuak, laranja erdiren zukua, arrautza gorringoa, eta hori dana oliba oliorekin lodituko du, eta arroza listo dagoenean, alioli berezionekin zerbitzatu, eta maira denok. Alioli hori egin genuen, ia soin dela 2 urtero egin nuen olagarroekin, gustatu zitzaidan da esan nuen, seguru errezeta honekin ere ondo jungo dela, eta hori badauka pixkatez, zukaldaritzak, zu probatzen dituzu batzutan olan, errezetak, guk hemen botatzen ditugunak, liburu batean ikusitakoak, lagungarri direnak, eta esaten zuen, hor geratzen zaizkizu, eta beste errezeta hontan ere ondo jungo da. Eta, guk hor sartuko. Orduan esan dagoa, lehenengo ingo hemen lapiko bat, zu bizian jarri, hor olio txorrota bat, eta arraiz aldaba jarriko dut, eta hortako hemen dozka barazki batzu, sapo burua, gero kabrarroka bat, eta eskura daukasuena, lehatza balio digu, edo zer, zurdura, noski. Azkenean hori ez, arroz batek baduzka 3 zati, arroza ona izan bida, lehenengo erregoste dituzun gauzak, barazkixak, arrainak kasunetan, eta salda, beraz, salda bai kalitatezkoa izan bida. Zigorrak esan dauden moruan, bitu, joan zen urtienik bakit ez, ze bestela akordauko nintzen, fruta ali horrena. Bai. Ze, orain, entzun da behintzat, ez agarrando itxen da, ze, alioliak izaten die, igual, berakat baltzanak, batzuk itxe dituzte bai frutakin, aguakatiakin, aguakate maonesa bat oindela gutxin ginen, hortik azitxe hori oinarri bezala hartzen, alioli bat. Baina ja, udariakin aliolia, bizitara berezixa. Arzaka hundiari lapurtu diogu, arek zerbait jakingo du. Zehose bai. Zehose bai. Eta nik Katalunia aldian ezagutu izan dut, irazagarrakin eitzen dan alioli bat, hori batez eitzen dan mendialdian eta zerbainan eta alde horretan. Eta normalian ezakit, arrozakin, patata egosi batzukin, holan ogitxi gorki batekin, eta hori asko kontsumitzen da hori, irazagarrakin. Baina holan nudariakin eta laraile zukuakin, berez, zentzua be holan, kakotxartian, badauka, ze azkenan alioli bat erabiltzeko batzutan, ospina biharrien eta jendeak limoia erabiltzen da, orduan, hori ordezkatu daike, larainakin, gero udaria, zelan? Ni fruta usta lehundu ingo, azken egiten duena lehundu, aliolia eta baratxuria konfitatuak erabiliko. Itxot hemen oliotan izan ditu dela suabe egiten, orduan ez du izango ez da gutxiago ere alioli normal baten indarra, eta gaina frutarekin gozatuta jungo da. Nik hor, irazagarrana, oin ari nahi Santi Santa Mariaren kanfa bezeko, sukaldaria zenaren, duela marrutero izan, liburu bat irakurtzen, eta hor badauzka berak atzekaldean, bere errezeta liburutegian, azkenean badauzka hori, errezeta tipikoak Kataluniakoak. Eta hori alioli hori agertzen da nola ine horrekin, irazagarrarekin egiten den aliolia. Bale, hemen, bota izkio gure barazkiak, zapoaren burua, itxaskabra oso bat, ardoa,
berrehun gramo erolan gutxi gora era, Barrura. utziko lurruntzen, eta hemen ura epela, berez urrotzak inimar da, baina askartzeko, ze honek ero 15-20 minutu izango du, ur epela ero botako diot, lehenago hasiko zaigu irakiten, eta bakizu, denbora guztiak hartu behar dira beti, sukaldean, irakiten hasten denetik, Orduan, irakiten hasten denean, 15-20 minutu hartuko izu, pitxadera batekin, botatzen duen apar zikinak kenduko diogu, noski? Eta gero, gure arrain zalda, listo hongo da, bustitzeko. Bueno, udariai bueltatuz, bada fruta interesgarri bat, niri asko gustatzen da, txiki-txikitatik nire etxean asko kontsumitzen da, dauzka A, B, C, eta C vitamina gehiago, A, B, C, eta? Gero da gero E, F, G, H, hortik. Ez, A, A, B, C, eta K vitamina dauka. Bai. Eta, bueno, burdina, magnesioa, potasioa, bada, aberatsa. Beraz, oso fruta interesgarri. Niri pertsonalki asko gustatzen jatena, baina ez da kontsumituena, holan nire etxean. Haukitzen dolan, fruta gustatzen jat, nire amak ausko haukitzen da, orduan, hartzen dutenean gustatzen jat, baina hori, batzuk dauz nirek frutak etxean. Beti. Holan, gustokuena. Eta zein dago beti, zure etxean ze fruta da beti. Eta gero tartian dauz, sagarra, udaria, hor dauzela ondo, baina. Eta ze fruta ezin da falta zure etxean? Beti behitxu. Ez da geixen gustatzen jatena, baina geixen kontsumitzen dutena da banana. Bai, gure etxean ere banana beti. Azkenean, erosua da, gozaltzeko hori tortitetan, irabiakiak eta itxeko, da asko kontsumitzen duten frutua da. Bai. Hori ez dakit, askotan gozia daukotzula edo gula daukotzula goiz erdixan amaiketan eta... Erresa da jaten. Erresa da jaten, gozua da. Eramateko gaina biti hor, esaten duen legunean zagarrak eta saltzen dituztela bilduta eta ez da ditzen, banana dagoena hona ja, bilkaria berak ekartzen duela, eta dozein tokitan eman duzu, eta zuritzeko ez duzu behar labanik, edo ez dakit. Saltzen da beholan plastikozko kutxetxo batzuk, lan platano formak ez duzu ikusi, bakarrik banana. Bai, eramateko banana bar. Horrek, ez dugu, ez buru esanka. Patri, tomateak aldarreztatu baino lehen hemen. Pare bat baratxuria tal, eta kipula bat erregosten jarriko ditu. Txiki-txiki moztuta, hauek erregosten jarriko ditu, eta hau izango da, ni hor, grazi egin dit, ze katalanai bentzuten diozu, kipula, ezaiola bota behar inoiz, honi, paellari eta kipulak apurtiten duela, baina eure beti botatzen diote olako, normalen tomate saltza, ero holan bereiek olako... Salmorreta deitzen. Eta hor, normalean, beti izaten du, ondo erregosita kipula eta tomatea, ez? Orduan, ez diote botatzen, asiratik guk hemen ohitura dugu moduan, baina bai erabiltzen dutela, prestaketa. Horrek, tipulena gehiago Valentzian esaten da, igual katalanek beste ideia badauke. Euren diskusioetan eskara sartuko. Hori da. Kontua da, hauek aldarraztetzeko urrotza dugu hor, badakizue, kendu hemen ipurdia, gurutze bat, eta hoxe 15 segundu hor, eta gero zuritzeko, askar, eta gehiegi kozinatu gabe. Hori da. Hori frutak nik esadututena gustokuenak. Edo geixen kontsumitzen da platanua, banana. Gero gustokuena, mangoa. Eta gutxien jaten dutena, ez dut frutariko erroto. Baina gutxien jaten dutena, apunta ditut, ahabiak, garratza dieta eskarat asko gustatzen. Eta pomeloa. Pomelorik eskagoratzen az, 15-16 urte zaukogunean, esaten zala, bakitzun esken artian da, beti argalta, beti lida. Zukua, horretako oso kaloriak erretzeko ona zala. Hori da, pomeloan zukua, eta egon nintzen, denboraldi baten, amai, erosi pomelua, eta ontsa zindut ikusi bez. Ni zukua gustatzen zitzaidan, mingotza da, azkenean puntua baduka, baina egia esan niri, behun, seme alabek, amaiorrek eta araitze badukate ohitura. Pomeloa egun, bai, eta askota, eta ja ohitura hori hartu dute, eta sasoia denean pomeloak zukuan hartzen dituzte, gustatzen zaie. Betxut, da zuk solaen ze fruta, banana esan dozu bebai? Gurian banana beti egoten da, zagarra bebai izaten du, udariak izaten ditugu, gutxien. Betxu, ez daukago oituraik mangoa eta erosteko, eta naiz eta gustatu, ez daukago oituraik. Olako, anana ez da ere, gustatzen zait, baina ez dut etxean oituraik ez daukat. Holan tropikalak eta, ez? Bai, meloia eta holan bai izaten dugu etxean, olakoak izaten ditu. Baina bestiak holan epixat, eta ez dago oitura. Izan zen sasoi bat, eta kiwia etxean amak piloa dauzka izate ditu. Eta ez dauko gara eskara, nire semiak besteak kiwi salia. Ez die? Nire etxean gustatzen da. Probatu dituzunek kiwi gold, horrek. Urrezko kiwixak edo horrek, frutategi da saltze dituztenak horreko horixak, aputxoa garestitxua dienak. Horre di,
Pekatua. Etxekua daukagun esan. Bai, bueno, etxekua daukotzu, hori bai da luxua. Bai, egizan. Luxu ona. Eta kiwiak emoten duenean, bueno, aurten esan genuen, pila bat galdu genituen, horre izan ziren txingorra hoiekin irailean, baina, bueno. Tomatia ikusi zuen zer zuritzen diren horrela galdarreztatuta, hasiak kendu, eta hemen moztuko ditut, holako tomate konkase antzeko batero ingo dugu. Azkenean zigorrek esan dagoena, hau nahi dau lehor holan jartzea gero arrozan oinarri izeteko, beraz, tomatiek entzatzen zua sixak eta daukan testura urtsu hori, azkenean lehor haua lortuko zu, eta bakarrik tomatia da, tomatian, sapore... Sustantzi guztia, alegia. Hori da. Hau topera da, aurki hasiko da irakiten. Eta arroza, aukeratu zu txokoakin eitxia. Txokoakin, bai. Hori da. Txokua... Zepi erderaz, hori da. Bai. Txokua oso tipikoa, Andaluzien eta beti, txipiroietan eta sabizenien edo ingot... Zuritzen nahi nintzen da, txokuan kontuak Andaluzietan, Andaluzian zer, txokua berze, bai. Eta... hasiak ona botatzen, baina, bueno, gertatzen dira, gauzak, ez da pasatzen zer, horrela jarri berriro, eta, bueno, a ver, ez que entretenin joiten oso, a ver, Andaluzia, bai, eta? Ez, nik geixau ezagutu dutela hemen iparralien Euskal Trixen eta nire txian bentsat pila bat txipiroiak beti, eta gero, Andaluziara joaten ginenean uda pasatzen, han nire amak esaten zaren txipiroirik ez, eta han, aurra jaten gauen, txokua, eta han, bueno, bentsat salaureinen eta, zaukiela horretura txipiroiak eta hartzeko. Zu hemen txokora juten zara? Noizi hemen lagunekin txokoetara juten zara? Jatera, txokora, bai? Soziedaderetara. Txokua, guretzat txokua. Bizkaian txokuak eta Gipuzkoan soziedadeak. Ja, guk txokua esan dugu, beti txokuan geratu gara, eta guk txokua izan da guretzak beti, eta ero soziedadienak ere ikasina, Nik entzunaren lehenko aldixa, holan, emezortzi urtekin holan, nintzenean bizitzera, joango gara txokora. Txokora, txokoa. Gure txokoa. Txokoa da, hori. Zen politxa? Sosidadia. Bai, politxa da. Bestatzuk hori, hau esaten da, Kastillan da, nelagun batek itxen dago uda Baiaduri zen pasa, da, han peñak izaten die. Holan, sukalda hundixak, eta hor kuadriak, eta elkartzen dien tokixak. Beraz, bueno, ba... Eta badauki horreko... badauka bere izena. Oitura hau, baina badaukat holan gu bezala holan txokua horretako... Ez da inbestekua, ze honek geixau izaten die guriak, behintzak geixau izaten die elkartiak, eta eurenak izaten die geixau pribauak. Zuk daukotzula txoko bat, zure txaspixan imaginau. Bajua, da zu konbidatzen duzu jendia. Baina hemen Euskal Herrixen egisa da, oitxuria daukogula elkartiak eta sozidadeak txoko. Baskideekin, baskide desberdinekin eta ondisa bat. Nik nire lagun iratik eta Mikelek baduki arrasaten txokua, eta gero nire lagun Guillermo da ingeniaria. Eta han Bilbon daukie ingenierien txokua. Orduan zu horre, ingenieria bazara da, horren baskide izan zeike, aukeria daukotzu. Eta orduan bertan, diru bat ordaintza duzu, soiazen bakoitzian bakarrik. Oso merkia da, da anitxe ditxu afarixak eta... ibiltzen gara. Egia esan, legunea hitzein gendun, horren inguruan egia esan, txokoan eta elkarte gastronomikoen asuntua. Ez da ondo, eta baskide pila bat galtzen ari dira, eta ez dakite... igual, modelo bardinak harrapaude daue negozioetarako da holan, da igual, bazkide izateko, hori, bizitza osorako ez, baina hau Bilboko esatu dut zutena, igual, ez dakit, 2-3-4 pertsona hartien hartu, eta gero zuk nahi baduzu egun baterako hartzeko aukeria, edo, ez? Ez dakit, ez dakit nola, baina egia da zerbait, lehen herri guztietan hainbat elkarte gastronomiko zuden, eta galtzen ari dira, eta nik uste gure kulturaren zati bada da, zemat, ni lagunekin da holan batez ere, katalanekin da barri genuen, da bere izaten zidaten, honek Katalunian esun funtzionatiko, ez da, lau ardo botella eran, da 2 apuntatuko genitxuzketa, erdi prometan txantzetan esaten zuten, baina, bueno, esaten zuen, baina bai, hortik ibiliko ginen, horrek. Txokun naiz eta baskidiak auki, ingenierien eta egon ginen, aurrekoan gaut baltzar egon ginen, Halloween ospakizuna da itzen, eta igual baskidiak ez dakit, baina kosina hauan geroz eta gutxi hau kosinatzen da, seguk egun horretan bebai 25 pertsona ginen, mundu osoak itzen daulan, gaina justo hori martitzen gabian izen zan, orduan mundu oso egon zan zeirak arte dola nien, eta hori tortilla batzuko lan enkargau, holako leku baten, Mesedez. Gero holak entzalada batzuk egin, humus apurtxo bat, eta izan zen kosinatzia 25 minutu, eta, bueno... Hori ere, bada gauzat, etorreana, eta jendeak, egia da kosinatuko gero eta gutxo kosinatzen dola.
Eta, bueno, kuadrian, egia esan, ni gustatu itxezait, eta gonbidatzen autolakoetan, eta beti, nahiz eta azkenengo momentuan badabe, joten gara, eta venga, erosketatzuk egin, eta improvisatu egiten dugu, batzutan bai ematen du menu itxi bat, baina beti egin, esan, xerra batzuk egin behar badea, oi asko erre batzuk, labea badao, zorbea alokatu, segun jendea badagon, labea hartuta badao, ero ez da hon, ero horre galdera batzuk botatzen dira, eta listo. Osondo. Bueno, tomatea hor, kipula erdi erregozita zegoen, tomatea bota diogu, horri aparra botatzen nahi dala ikusten nahi, naiz, orduan, garantzitsua aparra hau zikina dala, eta hau aragizaldarekin ere komeni da, hartu atarako dugu, eta gogoratu lehen esan duana, hau arraizalda bat, ez da aragizalda bat moduan, 3-4 orduz izan behar dugula. Honek, 20 minutukin, neikua dauka. Horredik zikinkeri denak, ataratzen denak azkenean. Bueno, txokuak badauz, txoko fizikoak, hau da, elkartiak eta soziadeak, eta gero txoko, animalixea edo gaur kozinauko dugun, hori ez, txibia, azkenean bada sinonimo bat, ez? Txokuena, sepia, alegia, erderaz ezagutzen dana. Honek, gastronomikoki, alde batera utziz, gero animolei badego moduan bebai, oso askarrak diela. Bai? Bai, oso askarrak eta inteligentiak, eta esaten dabe diela, ez dakit norek indotzan azterketaik, honek arraino. Olagarruak eta, esaten dut, olagarruak hor badaude oso askarrak diela, eta honek familikoak izan da, ez dakit. Bai, izango dietak. Honek itxena bena gainera da, nik enagizena, ze holan ikuste dituzu txuri-txuri, eta honek dauke kamaleoien bezala, kolore aldatzen dute hori, bai. Aldatzeko gaitxasuna. Orduan, hori, arrapakarixak eta hartzeko, ondo etorten jakien gauza bada, egizesan, ezagugarri hori. Oi, nun zan hori? Eska, zuk ez duzu ikusten. Zuk Jurassic World dalako pelikula ez dituzu. Bai, ikusitxuet. Hor, nire semiak eta badaukate, horre egiten diskuten nasketak, dinosaurio ezberdinak etatzeko. Indominus Rex ateatzeko, kamuflatu egiten zan, da hori izan, zeukalako geneak sartu zizkioten txokoarenak. Hori, ekik esango dizu, ekartzeko ekik egun baten da, azaltzen dizu, aita, ze Indominus Rex kamuflatu alda, ze jartzen diot honen gene, eta ez da egizio, ikasten dut, beti izenak eta berak botatzen izkite ekik, eta horti datu. Dinosaurio salia, atarajaku eki. Etxean ez badauzkagu 200 dinosaurio ez daukagu bat. Eta dakizki izenak denenak. Baina denak, hau Albertosauriusa da, eta benetan dago Albertosaurius izeneko dinosaurio bat, Eta Rexan oso antzekoa, txikixeagoa zan, eta honek... Sagardo salia? Ez, baina antza bere... izatzen zuen, azten zan hitz egiten, aspertu egiten zituen bere jakia eta eratu egiten zituen. Gabiz hemen basilatzen segure zuzendarixa Alberto dauka izena da. Daneiko saurius da, bai. Ez dut esango milaka urtera dauzkani, baina, batzuk, bai. Koitxaua. Bueno, hoiaz txokuai buruz. Jarraitzen izan, bai. Eta azkenean urpila bat... soltatzen dagoen arrain bada, beraz, plantxan itxetakuen eta bebai, ondo lehurtu bi. Ondo lehurtu bida, da ondo inbida. Gero bebai, ondo garbitxu bida, ez? Azkenean badauka zuntz bat olan gogorra, zera ditzen da, oskola ez da. Kartilagoa? Bai, hori gogorra, horako lumanal... Bai, zurra bereien aurre, bizkarri... Hori, txibiek eta aukitzen da bena bebai, hori bebai, kendu inbida, eta gero, gomendatzen da, plantxan enbiar badugu bere osuan esatituta, holako mosketa batzuk eitxia, ze beruak bebai pila bat kiribiltzen da. Bai, horre, legunean egiten da, engendun hemen hau agatearen paparra, sistema laukiak ez dugu paparrean, ate paparra engendun. Aguakate paparra. Ate paparra engenduna, koipean ematen diren mosketa berdinak egiten dira. Hori da. Izango zen horra hartu. Edo alberginian, edo mangoan, edo horrek. Eta Eta barrura sartzen da, forma mantentzen du. Gaina zarata horitzen dau. Bai, berdin, zarata horitzen du. Bueno, hori, labizek nahi izan eskero jarri alditu hor efektu batzuk. Urrengoan, hola mozten dudanean, David sartu holan, ez dakit, Japonea sable baten hola mosketak, holako... Hene. Jurassic World aski ikusi duzu eso. Oso interesgarria dira, Eta gainera, badakigu danak horrek gertatu ziren gauzetan oinarrituta duela, hori parke bat zauen. Bai, jende itxin zuten. Ia ezin zaite jun, itxin zan.
Ni bakizu nun ikusi nuen, lehengoa, 80 kafean txokian egoen lanean Bilbon, eta Bilbon horre, ze zinema, lehen bat zeuden Zabalburu ondoan zinema batzu zeuden, ez? Bai. Horre ikusi nuen, eta flipatu ingen nuen, esan genuen, boatxa, orduan, ideales, hori da. Zinemetan, eta nigo horatzen ez, ordurarteko efektu espezialak eta dinosaurionak eta zieniko parregarriak. Eta hau ikusi genuen zain, benetako ematen za, eta... Hori, normalien pasatzen da, pelikulak eta ikusi txusunean, ez dakit gertau jatzen noiz baitz, momentuan, igual ikusi zinuen, ez dakit, 2001 ikuste dituzu eta esatezu, zelako efektu berezixak. Gero ikuste duzu, 15 urte berandu da esatezu, eta honekin nik flipa bitzen nauen, ez dakizu? Baina gaur egun oraindik guk ikusten ditugu, 1, 2, 3, 4, 5 denak ikusten ditugu, batean eta berriro eta ikusita dana, eta ikusten dituzu eta bai aldea dago, efektuetatik, azkenengoetatik ordukoa. Baina oraindik gaur egun ere, ondo itzen zen. Ondo esaten dozu, ostra, dinosaurio bat ematen du benetakoa, bueno, benetakoak ez dakit nolako ziren, baina esan pelikulan da esaten zu. Eta orduan zeuskaten baliabideekin, ez? Nola, gente artista daudela hor. Ez di gaur egungo errekurtsuak, hori argi dau. Baina, bueno, gaur egun, gauz sartzen, nire hilabete guztokuenian. Bai? Abendua heldu da, urteko hilabeterik onena, Patricia Bitelientzako. Zure urte betetzea dalako? Baitxu, oza, azten da hotza, niri hotza guzta bitxen gat. Ni ordan bera zurekin hau. Gustatzen gat, horrek egunako lan, jendiak egunak ilunak izetia, motatza, depresima, bezala, niri gustatzen jaz, eskenien die, egunak ez dakit lasaiak, etxien egoteko, bai, niri gustatzen jate, benetan abendu asko, gero, gabonak die, gabonak, bueno, sasoi oso bereziak, nik. Bai, pia gustatzen jat gabonak famili xartian, Santo Tomasak, nire urte betetzia, jai egun pila bat, eskenien subixa, ez dakit ze, ez dakit gaztaina erreusaina kalietan, ni benetan abendua da. Eta badao jentea, bitu, nire bikoteatik, gabonetan, hortik jun ningoinen oporretan, da esken duen gehiago. Baiala? Ba, berei hori, janariana eta bai, da ez da izan, baina berei bidaiatzea gustatzen zaio, ateratzea gustatzen zaio, bai. Eta beretzean, ez da horren beste egin hori, famili guztia batzeana, eta etxekoa batzen ziren, da, baina ni, badaki dala sasoi bat, horri, borroka hori galdu egin du, nirekin. Bai. Ordan, baki, gabonetan, nik bai ero bai, etxekoekin egon barrez. Ze azkenean, nire anaia Iruñan bizida, eta, bueno, ez da, eskara beti egoten, amarekin darrebarekin, bai, baina orduan, bueno, aukera eta lehengusuak eta ikusteana, eta ni... Egun politxat danok elkartzeko, ez? Bai, hori da. Azkenien, bai, niri gustatzen gatu, bai. Eta hementxe, dauz hainbat esaera abenduakin lotuta. Nik bakarrik bat ezagutzen hauen, beraz, botakotzut badauzkat beste 5, ia ezagutza itxusun zuk. Venga, haz. Abenduak egunik ez, jai huts eta gau huts. Sekulen txun. Horrek ez da urrimatzen, gainera. Otxete itzonek, gure dago esan, bueno, hori ez, abenduai erreferentzia. Egunik ez, osea, eguna motza dala. Eguna motza die, bai. Jai huts eta gau huts. Bazkenean, bueno, abendua dala jai pila bat eta gau pila bat. Ze eguna ixa ez dagoela. Bueno, eta... Ez da txarra, baina, bueno. Ez dakit, Gero nik hau, entzun daukatela, abenduko eguna, argitu orduko, iluna. Hori bai ez, eskenean egunak motzaua die, da eskenean, beratziretan itxen da egunez, edo sortzitxerditan, holan egunez, Eta gero ja, atzaldeko 5:06 ja, iluntzen doia. Orduan, apurat exageratua, galtze baiate, baina... Baina, nik laguna dauzka, bera ez, eta gu neguan, gau eskuten gara lanera, eta gau ez bueltatzen gara etxera. Bai, hori egisa da. Egun argia ikusi gabe, ez, da hori egizan, bueno, pixkat, ez da, tristea bada. Tomatea, ja, hemen murrizten, pixkanaka, eta ingo duana da, salda egiten dauko, beste 5 minutu erutziko dizkiogu. Eta ingo duana da, hemen gorrituko ditut, gure txoko zatiak, katze eta piperbeltz pixka botako diot, eta zu bizian gorritu ingo ditugu hauek. Gero hemen daukat txoko tinta, txokoaren tinta ingo duguna da, gero banatuko dugu, hor dauzkat, 300 gramo arroz, hemen, bakizue, zerbait zabalean erabiltzen badugu, lurrunketa handiagoa da, orduan litro batero banatuko dugu hortik, litro eta piku salda, eta botako dugu, arroz beltza egin behar dugunez, txokoaren tinta botako dugu, eta horrekin bustiko dut, orduan, beltza aterako da. Abenduko beste bat. Bota. Abenduko eguzki txuriarekin eta ostatuko neskatxa ederrarekin ez findatu.
Hau da, abenduko eguzkixak berotzen ez dauen bezala, ostatuko neskak besta. Bueno, urrengoa. Abenduan, elurra altzairuz, urtirriean burdinez, otsailean zurez, martxoan lurrez, eta apirilean urez. Hau da, elurran urtze prozesua jolan, ez dakitelan, poema batero. Zai, nik enaukan entzun da besta. Inspirauta da, gure julentxoa, tope. Berez, esaerak die. Nik esaera bezar bakarrik ditula, oiek, nik bitu. Eta oin arte ez zait entzun da neukan, bate neukan entzun da. Bata, abenduko eguna, argitu orduko iluna hori bai. Bai, nik hori entzun da, neukan. Ez? Ez dakit. Bai, nik uste Joan San Urtean esan ginula. Gero, beste bat, abendua zuri, ez ardi, ez axuri. Animaliak azkenien soruan eta ez daukielako zejan. Eta azkena, urteaz ez erran gaizki abendua burutu arte. Hau da, zuk ezin dozu jakin urteko usta zela izan dan, abendua heldu arte. Eta honek, valorazioak urteko valorazioa ezin dozula hilabete guztiak ondo pasatu arte. Beraz guk ingo urteko valorazioa abenduako 31. Bueno, azkenengo programia, ez dakite segunetan izango dan, eta kontaukotzu dugu. Bai, vale. Eta bitartean, aukitzen badozue olako esaerarik abenduakin lotuta, txoriene, abildua eitb.eus. Idatzi, eta aizuek. Bueno, atzo Patrik esatzen, pixkat gabona bat, oz. Bai. Eta nahi baduzu errezetan bat ero guk lan prestatzea egun berezi horietarako ero, abixatu, guk egingo prestatuko hemen. Nik baukat, gaurko postria. Vale, oso ondo. Vale, baina, bueno, bere nahi izan ezker, txoriene abildua eitb.eus. Idatzi, eta gu hemen gaude. Vale, hau, lehenago egin daukat. Bitu. Bai, hau izango zen, gure tomatea eta jagundo, hau, ia 2 ordu izan dut, erregosten konpota bat egin arte, eta hau gero botako diogu. Kendu ingo dut, esan dizuet, sartaia pixkanaka kentzen jungo garela, eta oin, bizi daukadanean hemen gure paillera, ingo duna da, hartu, eta gorrituko ditut gure txokoatalak. Oso ondo. Tak. Eta gero, tomatea botako du hemen, arroza, eta, bueno, ingo duna banatu hemendik, bitu, ingo du gero zedan zeituan. Utziko dugu, ingo dugu, iragaziko dugu, pixkat, 5 minutu utziko dugu. Iragaziko dugu, tintarekin naziko dugu, eta gero, bueno, ikusiko duzuen nola egiten dugun arroza. Bueno, bagatoz, salde iragazita, tintarekin, eta txokoa, desente ekarri dut, arroza baino gehiago, ia. Bueno, ondo. Hau gero, kipularekin eta arrautza batzuekin, fenomen. Arroza txokoarekin edo txokoa arrozarekin. Bai, gehiago izango da hori da, txokoa arrozarekin. Bueno, barrura, bai. Hemen gorrituko du txokoa pixka bat, gero botako dugu gure tomate eta kipula nazketa hau, eta gero izango daia, bueno, arroza bota, ondo hemen regozi, eta saldarekin bustitzen jungo gara. 125 dauka honek, 8 batero botako iskiot, eta gutxi gora era. Eta alioli egiten jungo naiz, horretako esan dakoa. Baratxuri konfitatuak, berakatz konfitatuak, 5 atalero lan, udare erdiat, hemen, makatza erdixe, larenja erdiren zukua, eta bukatzeko arrautza gorringo bat. Gero, ekilore olioa, oliba olio txorrota da, bebai ona, eta hor jungo gara eiten. Eta bueno, aste honetan, etengabe bagabiz komentatzen albiste berri bat, eta abenduak 14 helduko da ETB-ra maratoia aurtengoa. Gainera, urte honetako gaia da, minbizixan ikerketiak eta eitxia. Beraz, hori izango gara, Zigorituteta eta Bixok. Beste jende pila batekin batera. Bai, beste jende pila batekin. Telefonoak hartzen. Hori da, entzungo zua bestixa bebai, ETS-en taukera berriak. Niri esan diate hau, niri Alberto esan ditu lan inberdu. Zuri hau dantzan, abesti xan baino. Horrela inberdu nik. Oso ondo. Azkenean, hori ez, minbizian aukera berriak, sortzeko ekimenak. Eta ikerketa hori. Eta azkenean, ETB maratu jain da ETB-en 22 urtetan. Bai. Eta jaso die, 7,5 milioi euro bideratu die 119 ikerketa desberdinei. Minbizixa, duen artean, bularrekoa, pila bat. Beraz, politxa hemen utziko zuegu kontu korrontia,
eta zuen doaintza itxeko da ondo etorriko dela. Mesedez, gaina hori. Eta beti esaten du, hemen behin baina urtero esaten dugu, baina berdin da, badago jendea 1.000 euro eman izan dituena, baina badago jendea 5 euro ematen dituena, 10 euro, 30 aldu zuena. Hemen kontua da, denen artean, esaten da moduen pixka bat ez mutxo, eta denen artean, ikerketarako dirua ematea, eta bakoitzak alduen einean, emateko, mesedez. Gutxinaka gainera, 5 euroka, joeten da igoten, beraz. Bai. Ez pentsau gutxi danik, be? Keba. Dena onartzen da. Dena onartzen da. Bueno, hemen, gure, tomate. Ingo duna da ero, Patri? Bai. Zu postrein behar duzu, ez? Nik postrein diot, bai. Hau, gero, hori bada egiten duna, labean sartuko du. Paella, badakizuen, labean pikain egiten dela. Bai. Eta zuk azkenean barko itxuzu, 10-15 minutu egiteko zure postrea. Bai, gutxi geixeu. Hone beharko duena, labean etxen. Osondo. Orduan nik uste dut izango dana honena, gero, labean sartuko dugu hau, eta bertan bukatuko du. Osondo, bertan, jarriko zu arroza. Oin arroza, botako hemen. Gure salda beltza. Eta gero, bustitzen junga. Hau, bitu, gau beltzian, Halloweenen zukitzen un pizza beltza, ikatzaregin. Hori da. Aukera bat izango zen baita, nik hauen behar nuen, egun hortarako agian. Hau beltza, baina bueno. Egia da, oso gozoa eratzen da, jatetxetan daiten dana da, baita, arroza biten danean, gero, txipiroi batzuk tintan ero izan ezkero, egin da, gero azkenean bukaeran botatzea tinta horren pixka bat eta ero naztu eta horrek, krematxu uzten du, eta kolorea emateaz gaina kolore gehi emango dio, baina txipiroien ikutua bikain geratzen da. Bai, nik aurrekoan, inaontxorieneko joan zan denboraldi xan, olako txibi arroz bat, eta botanotzan, pipula eta piperberdiak egin dauen, eta hor, erregosten dauzenean, hor botanotzan tinta, eta hor joan zan ditzen da oso beltza atara zan, eta gero inaitxu, nolako horburu txip batzuk, eta alioli bat, bai, oso nageratzen da. Ezken beti, ez dakit, kombinazio hona da. Beraz. Ena elkazu jen, zenbatzen nahi nezako sortzi. Sortzi? Beratzi botako tziz. Lehen sortzi esan duzu, baina oin estra. Eta hemen, legunen esaten duena, hasieran, oin lehengotaz, oin mugitu behar da, aldeak banatu behar ditugu, esaten da, ez da mugitu behar inoiz ezer, bai, hasieran pixkat mugitu behar da. Eta irakiten, azten danean hemen, hau da momentua, koiara bat hartu, eta gatza orain probatu behar da. Lehen bota diogu pixkat, nik tomateari eta bota diot gatz pixka bat, eta horri, baina eta gure txokoari ere gatza bota diot, baina hau da momentua, gatz puntuan probatzeko. Oin gero soso badao, gatza botako denioke. Zela dago. Soso, pixkat soso. Haizu ni oso kontu honetan, eta Alberto que zago, zenba gatz! Ez, behar du. Sosoak beleari? Sosoa beleari ipur beltz. Arroz beltz. Arroz beltz. Joskera benetan, barkatu. Bueno, utzi guzue, hau, oin hemen ongo da, 2 minutu irakiten, labea piztuta daukat lehen badezpada piztu indu dela, Patrin osagaiak hemen jarriko ditugu, eta esan dako, labera jungo dau, eta Patrinen postre, postre, ezautuko, dugu, beltza ez, beltza eta txuria. Marroia eta txuria. Arroza laban dagoen bitartean, egingot postretxo bat, eta, gabonetarako keinu bat, botadotzat, zonek bonboitxuak eta hasi die, polboroiekin eta batera, etorten. Baina horreko lan bakarrik ezin dejan? Bai, baina hau joen bida gero, postien gainien. Oso txainin behar dut orain dik. Bai, aldozu bat jan behitu. Egin bitxut lau edalontzitxo, hemen dauzunaz txokolateakin, eta bonboi dauz, beraz, batzutzako. Nik etxean egin ditxut, Segoixuak. Kontakotzut jaten duzun bitartian, zelan nengoten errezetia. Lehenengo ingau txokolate txuri krema, eta horretarako urtuko esne gaina txokolate txurixakin, eta gero esnia gatzatu eitzeko hautzakin nahasiko. Hori dana, nahasi, eta edalontzitxo batzun oinarrixan jarriko. Ingau berdina txokolate beltzakin, eta jarriko gainean. Hori 4 orduz utziko oskailuan, eta gero izango da paintzia esne gain arrotuakin, eta bonboi batekin.
Beraz, errex, hasiko gara. Mentxe, ze? Gustatzen zait. Bai, niri. Eta orduan berez, geruzaka geratuko zen gero, ez? Hori da, bai, bi geruzatxo eingo. Hemen, orduan jarrikot. Hau, bueno, repeolan, errepikapenak egingo ditugu. Bai. Hementxe, esne gaina bixetan, Bai. bata txurixakin, eta bestia beltzakin. Beltzakin. Hau egon bida gero oskailuan, bueno, berez esaten da 4 orduz, baina 2 ordukin bai nik probatu dut eta ondo Eta geratzen gogortzen da. Hori da, orduan, esne gaina 200 mililitro, Vale. txokolatia 150, hau txuria, eta bestia txokolatea esneduna, hau da, ez da beltz-beltza, bebai, beltz-beltza. Marroia edatu ba, ez, pixka. Hori da, aldozue jarri bebai. Vale. Eta gero, izango da texturian holan gatzatuan antzerakoa. Bai. Beraz, gatzatuanik inoiz ez dotin eautzakoa. Zer nire etxean itzen da ardixan esnea eta gero kuajua. Bai, legarra, tantak. Hori da, tantak eta irulautan da horrekin itzen da. Baina saltza itxuste holako hautz batzuk. Bai, eta hori horrekin egiteko egingo modan. ditut. Bai, egia da, eta bueno, postre hau egiteko kombinazioak erosue bakoitzen nahi zuen egia da, txuria eta betza ondo dagoela, txokolate betzarekin, ero txuriarekin, behe jolastu alduzue, hautz hauek erabilita egin alduzue hor, frutak horri batzuekin ero egindako horrelako nasketa bat, eta txokolate betza mugurdiekin ala egia, ero kafea botatzen badio hemen esne gain horri, horrelako kafe disolbatu hori, ez, hautzekoa, hori bota, Bai. txokolatea eta kafea ere ondo geratzen den nasketa bada, hor koloretan, bueno, esan horrenbesteko alderaketarik egongo, baina nik uste dut hor, bueno, jolasteko ondo dela. Nik egia esan, ez dakit inoiz erabili ditudan hautz hauek. Ez. Eta gehiago izango zen horrelako postre baterako. Oso modan jarri zan hau, ez, 3 txokolateko tarta. Eta zan, Ja, hola, bai, oinarrixan, geruza. beltza, Bai. gero txokolate esneduna eta Bai. txurixa. Hau da, bardina, Bai. baina azkenean edadontzitxotan. Bueno, badauka, lehen arzaketaz hitz egin du, hori esan dizute ali horrena, arzakek badauka mamia bat, foa mamia bat, Bai? eta egiten duena esnetan foa atal bat, mikuita atal bat hartzen du, birrindu egiten du, eta ero horri legarra botatzen dio. Eta gero egiten dena da hori, agora sartzen zu, olako mamia bat, baina foa saporearekin, foa sapore potentearekin, ez? Horri gainean jartzen bai olako, ero aldamenian olako marmeladaen bat, ero gazi moduan jateko, bueno, beste aukera bat, bueno, hautz hauek erabiltzeko, ero bestearekin, ez? Bai, ziur baietz. Azkenean, bueno, mamiak egiten duena da, bak, esan dendakoa, gorputz hori berezi ematen diona, jogurra baino harinagoa esan dezagun, ero, eta aukera bat. Eta mamia eta zaitze egiten duela. Zu nola jaten duzu mamia? Nik lehengo botatzotat. Osa, ezekin nik mamia itxen dutenean, errezetia bai. ez dotzat azukrei botatzen, hau da, Vale, esnia, oso ondo, vale. eta Ez que gero, zaila bota, vale. Eta gero, bai, ze, Bueno, bakotza nahi duen egitea, nik neuk ez jendea botatzen, baina hori da, bai. nik ez dotza botatzen besta. Eta gero, azukria gustatzen jat, gainetik, Azukrea botatzen zizu azukria, gainetik? ze gero gustatzen jat, Kruz itea. crash itxia aginetan. Ai, ama. Mi debilidad. Ai, benetan, ama. pia gustatzen jat. Eta, gaina, lehenko gurean inauen bat, erosein nauen, bueno, ba, Nafarroako lan enpresa batera joan nintzen, bueno, horregala bin sostien. Vale, bai. Eta gero, etxian da berdin nauen azukria, bot, ez dakize, da sartu nauen, da zen super gozo, ze pentsetan dut errezetiak, aukiko Azukrea botatzen tengo dira. zela azukriakin. Orduan, Bai. gozoegi. Bai. Guk, egia da, jatetxeatean egon nintzen, eta hor ultzamatik ekartzen ziguten ardiesne bat bereziki gatzatu egiteko, mamia egiteko, Bai. eta gainera, saltze zuten nahi izan ezkero kanela zaporearekin, nahi izan ezkero erreikutuarekin, ze garai batean, claro, Hori Nafarro aldean asko itxen da. bai, ez? erreikutua lehen zelegat izan, kaikuak zeuzkaten, kaikura botatzen zuten, harriak, berota, ez zutan, beroten ziren harriak, erreka harriak, eta hori, kontaktuan esnearekin, horrek erre egiten zuen esnea pixka bat. Zigor, Eta- hau ea saldu bai, dute, bai, bota, minututxo bota. baten. Hemen txauko esnia, dana esatitxu egunez, 250 marta, Nik denbora 250 mar, sartu 250, ze, holan, amarta amar jauzijat taulara. Beraz, hemen txe jarriko, holako sobretxotan saltza dituzte hautzonek, Bai? bai, hori, sobretxo bat bakoitzan dako, hori jetxiko estazu, txokolatia estaixen erre, Vale? bueno, ontxe higo indiko estazu, ze, honek irekin aldi bat bida dau. Nasi, eskerrik asko, zigor. Adazka bat ekarriko dizut. Mila esker. Aha. Eta, bitxartian, betxo ingo gauza bat. Zu, Txak. erabiliko zaitxut,
Bai, nik hemen nazten hau, nik hola. Etxe, hau igo ingot? Eskerretara den produzian, eskumata eskerra alda. Ba, ber, aldozu hauein. Holan, bixak batera erabili. Ez, baina hau, Bi eskuak. nazten banago ezin dut. Bixak erabili bezala. Hori bai, vale. Eta? Ni bitartean, ez negaina rotukot. Oso ondo. Vale, esaten izuna, lehen errezaporea, eta batzuk esaten dute, gatzatuak, ero mamiak, errezaporea izan behar duela. Nitzen nahi duzu esatia. Bueno, ikutu bat ondo dago, baina aukeran denborak aldatu indira, ez? Da gaur egun zuak eta dauzkago, eta erre ikutuarena da gauza nik... Ez, niri pila gauzatzen gat. Ba nik ez du behar. Bai, hombre, ikutu... Ez da gauza bat olan, nik Gipuzkoan eta ez dut probau, baina bastanera joan nintzen lehenko aldixan, han eskaini zuztien olako eguneko menu baten, eta pila bat disfruta una. Ba, esne hori saltzen dute ja zapore horrekin. Ola, aukera dago, eta azukrearekin, azukre gabe, aukera pila bat, eta iezan, praktiko oso komoda zan. Hori ondo kontrolauta, nik honen ipurria bak izelan dagoen, eta horrena baita. Lasain hauze, kontrolauta. Honek irekin behar du? Bai, badabil? Ez dabil, oraindik ez, aurki. Eta gero kopetan, nazi. Baina lehenko hau sartu, ostu inbarko da txuria ez, gogortu, eta gero... saldu. Ontsa salduko zu. Vale. Hau da, zarati deko hemen, letxe neska. Gero egingo gobeto. Honek, irakinaldi bat emon dago, ez da? Bai, ointxe hortan ari da. Bai, hartzen. Vale. Ze, ondo? Ez hartzen ari dela, irekinaldi, bai. Oso ondo. Ba, hau jarriko gointxe, oinarri xan. Bai. Hau edalontzi xetan, bai. Vale. Txak. Hemen hartuko tobeto. Bai. Horaxe, hau, goraino. Goraino. A ber. Vale. Gero, apurtxo bat osten danian. Gogorten hau. Txokolate esneduna bota, oskaiura 2 ordu, eta etorriko gara bukatzen, esne gai arrotuakin eta bonboiekin apaintzera. Hor, garrantzitsua da, pixkat itxoitea, gogortu inbehar dalako, bestea, epel mantendu, eta ero, geruzak banatzeko. Hori da. Segitxuan gatoz. Zigor, listo, arroza? Bere puntuan. Nire bakizu, sokarrat pixka gustatzen da, labeak daukana da, sokarrata ez zaiola egiten. Orduan, azken momentuan hemen eman digolako berotu aldi on bat, itzali dut, eta honek 5 minutu pausatzen dut. Eta sokarrata, asko horretzen badabe, ez ari konturatzeko beltza dalako. Hementxe, gure postria... Oso hori sokarratzatu, zaigu. Gure postria egin ja. Hementxe, postria ondiokan ez, gure edalontzitsuak, hementxe jarriko. Zago disgustu hartu duen alezek, atzamarra sartu dionien esne gainai. Ez dauka azukrerik. Eta ez daukala azukrerik kontu batzu bat. Txokolate txuria dauka azukre pila bat, txokolate beltza, gero bonboi horrek. Azkenia. Ez du behar. Kontrastea oso ondo geratzen da. Hori da, bestela. A ber, aldozu esartu de gure gozu, baina. Baina nik uste hori da, bizio. Babitxu, bonboitxua gainien. Eta hone die gure gabonetako txokolate edalontzitsuak. Eta orain? Honek igual postrerako utziko ditugu eta hau hartuko lehenko, ez? Honekin hasiko gara, ez? Bai, pentsetan du baitz. Sokarrat pixkatin zait. Bai? Hombre, jo. Bitu, bai. Ea ze garbi geratzen da hor. Bueno, hemen, gure arroz beltza, eta aldemenean, gure, fruta aliolia, eta honekin, maira, afaltzera, bazkaltzera, hau... maia edo indukzioa. Maia edo indukzioa. Hori indukzioa. Nire, nun ikusi nuen, honek, Sergio dauka. Maia dala, maia hundi bat, eta dana indukzioa eraberian. Eta horrein aldozu kozinatu. Oin dala, segundu batzu plop ari zan hau, biteli? Inputz. Baina, nasketarekin? Bai, ondo geratzen da. Kutu berezi ematen dira. Hori, berakatzerriana eta... Bai, ez da lio lan fuertea esaten dana. Eta fuerte izango basan, lasai. Postre daukagu hemen, gozatzekoa. Atara, perek. Koiara txop, pare bat. Zeu nadan arroza, arrozanik, benetan, egunero ez dakit, baina egunero jango nuke. Eta honek die gure gabonetako txokolate edalontzitsuak.
bat bitxun artean. Eta menu dotoria, saltza. Hemen biak, barruan oparirik galdauka. Ni jandu danak ez bintzat. Bueno, niretako. Jo. Bat, bi, hiru geruza. Zer esan duzu lehen, txokolatea 3 geruzatakoa? Da, osua. Erne gainak ez du behar, azukrerik. Horrela, bere hortan, hola garre. Bara, honekin bukatu du, bihar, jaieguna, Durangoko azoka hasten da, gerturatu, Julentxok liburua idatzi du, gure Julenek, berazan ikusiko zuea sinatzen da hori, bai. Eta guko sinatzen hemen. Beraz, bihar, gurekin ere. Eta gero Durangora, ez? Bai, noski. Agur.